luze gora, Jonathanen bila, honek buruz ikutu du, Alainek kontrolatu du baloia, berriz ere Jonathanek jarraitzen du, aukera izan dezake, ez da iritsi, lehenago iritsi da Balin, eta gero Espinek ondo utzi dio, ondo eskatu dion, Iruretari, azkar atera du atezainak, Lago Juniorren bila, baloia gestea lortu du, baina Morgado iritsi da, lanza, kanpora, albotik aterako du Sansek, Morgadok. Hasiera bizia, bai baten eta bi bestenek, espero ezagun horrela jarraitzea. Bigarrengo zatia horrela izatea. Rosek ikutu du, albistik bere gainean, Alain, Ilarra. Orantxe altxa dira, Errealeko bilokalari beroketa lanak egitera. Baloia eskubira eraman dute bitartean, handa Gaztañaga. Gaztañagak Alaini eman aizion. Eibar zelai erdian, Lago ondo gainditu du aurkaria, Juan Dominguezek Altunari, iritsiko da Ibarrakoa, hor da Altuna erdiratzen saiatu da, zelariak moztu gainean, hortik eta urrutitik baloia nola zetorren ikusita, gorputza prestatu eta errematea kanpora gora. Aldaketa eskatzen edo bintzat errenka Ros, Inigo Ros, Eibarko Ros. Eibarkoa. Toño, eta Eibarko jokalari bat ere berotzera, bere ala. Bai, lehen atera diranak Txomin eta Joseba Beitia dira, Sanseko jokalariak. Alain baloi bila, jokoz kanpo. Badirudi Kodro Jonathanekin gustora dela, izan ere Orbegozo oraindik aulkian da. Eta txiki Lombraina bidali du berotzera orain Manisek, Inigo Ros ikusi du errenka. Bai, aldaketa eskatu du berak, Aldaketa ere eskatu du. Bai, eskatu du aldaketa. Iruretak, atera, Jonathan. Zegoen jokoz kanpo, bai. Hortxe. Bakarrik bai. Gainan zegoen atzo sartuta. Bueno. Balin. Baloia gora, Altunaren bila, berarekin Inigo Martínez, gero Ilarra eta Albistegi, Ros, gainan, lanza, berriro Inigo Ros, eta iritsiko Raul gainan, irtetzen utzi du Inigo Martínezek, ateko sakea Sanseren alde. Eta bere ala aldatuko du, Txiki Lombraina prest dago, zelera sartzeko. Aldatuta hobe, errenka dago. Nik uste dute Maris Mandiolak eskatu diola, aldaketa gertatzen dena Marrasaina bestaldeko arean zegoen eta dio kasurik egin. Alain, orain ezkerregalean ondo gainditu du Raul gainean, laguntza ematera ondo iritsi da Espin eta orain aldaketa. Alaxe da bai, oraintxe aldaketa, Inigo Rosek utziko du zelaia eta berdeguneratuko dena, zuk ondo esan moduan, Txiki Lombraina. Partidako lehenengo aldaketa. Ez da gauza hundirik aldatuko Eibarren, Eibarrek berean jarraituko du, Txiki Lombrainak ere bere lekoa hartuko du, Inigo Rosen lekoa, igual baliteke, albisteki igual askatasun gehiago eukitzea, igual, ez dakit, baina aldatu ez da ezer aldatuko, sistema aldetik handa ez da zertxo ere aldatuko. Ikusi gu, a ber, ze ematen. Txiki Lombraina badakigu zer emango du, lana, baloian apurtu, taldeak behar duena askotan, eta holako partidutan oso garrantzitsua da holako jokalari bat eukitzea. Eta hor, batez ere hor jokatzen duena, borrokalari bat izatea. Lago, besoa erabili du, baina jarraitzako esan du epaileak. Arkaitzek moztu du buruz, Ilarra, Albistegi, Spin. Azkenean baloia Javi Rosek jaso du Arkaitzi emanez, Arkaitzek erdiratu, bigarren zutoinera. Eta Xabier Iruretak hartu du. Zaila zen, Bai hori izan behar nuen, asatako baloia zen. Eta ondo hartu, Hortan trebea da, Xabier Irureta mugimenduetan eta azkarra.
Atezaina. Iarra. Baloi luzea. Baloi ona baino baloi biguna. Baloi biguna da. Idea ona da. Baina baloia ez da hor gelditu behar baizik eta luzeago joan behar du. Atzelarien da atezainen tarte horretan abantaila hartzeko aurrelariak. Ez hor baloia benetan oso makala da eta oso loratua dator eta erresa da gelditzea, ez? Min egiten du benetan baloi luzeagoa. Batzutan oso zaila da neurtzea, jongo da atezaina daño, edo igual kanporaino, ez? Baina benetan min egiteko baloi luzea behar du. Ozer, erdibidean gelditzen da medietako. Ja, gusta galdiko. Bai, Gaztañaga. Bai. Alboko sakea Eibarren alde. Urrundu behar denean, horrela urrundu behar da. Alegin du, berdean sartzen. Hoi pelotan da bezala da, hoi berdea dira. Pelotan da bezala da, ez? Berdean sartu behar da, mene berdina. Urruntzen denean berdean sartu. Bai, baina pelotan inor ez daun lekura botatzako meni. Hemen taldeki bati emateako meni. Inor ez daun lekura botatzea, gero inor ez daun leku hori beste batek hartu behar du, Futbolean, esan dizu. Bai, noski. Inigo Martínez. Partioak ez du gehiago ematen eta baloia ezkerrera, hor da Morgado. Atzera Morgadok Colinas, honek atzerago, ondo iritsi da Altuna, falta Sanseren alde. Falta intentzioa. Falta bera baino gehiago intentzioa, falta egiteko. Aragoak esaten du, intentzioa ere bai, falta dela. Horitzea aurpegian, abaritzen da askotan, edo intentzioa. Atera du Sansek, Ibarrek urrundu, baloia bertan geratu da. Ez du asmatzen Sansek, baloia mugitzen. Zende pausa pixka falta zaiola, Eta Gilarrak jokoan gehiago sartzea batez ere faltan botatzen du Sansek, ez? Alde horretatik esan behar, albistegi bere gainean dago eta bere lana ondo betetzen ari da, helburua hori da, txartela. Bai, falta eta txartela Gaztañagari. Merezitakoa bazijoan Lago, gorputza oso ondo sartu du. Ibarren aldeko falta Juan Dominguezek aterako du. Kaldi hauetan da arriskutsua Manis Mandiolaren taldea. Balin oraingo honetan atzean geratu da, Espin joan da gora, berarekin Altuna, Lago Junior, Albistegi eta Lantza. Are inguru horretan. Igual asko esatea da, baina Ibarrek partida bere lekuan dauka, Markailuan utzean da, baina bere lekuan dauka. Hor ondo mogitzen da Ibar. Partida ez da ona, pixka bat horre iristea oso zaila da, eta baina bere lekuan dauka. Batematek pentsa dezake, Sanseri asko eskatzen diogula, esan nahi dut Ibar etxean ari da jokatzen, liderra da, 10 puntuko aldea du, eta erakutsi beharko du, liderra zergati den. Kontua da, ondo ezagutzen ditugula talde haue, badakigula, eta Sanse gaur baina askoz hobeto jokatzen, ia beti ikusi dugula, baloia mugitzen eta beste zerbait eskaintzen, naiz eta lehenengo itzulean bezala, gero partida galdu, Eibarrek irabazizulako, horrexegatik eskatzen dugu. Pizka bat hitz egiten egia Sansen jokoa ez da ona eta ikusi du talde honen aurka jokatzen ikusi duzu eta asko hobeto jokatzen, iruditzen zaite pizka bat hortik joala, ez gurea, eskatu behar da pizka bat hori, batez ere jokalari gaztea dira, bidean dijoazten jokalari dira, profesionalizatea nahi dute, erdi profesionala badira, zergatik entrenatu eta da dena egunero egiten dute eta hortarako daude kasu honetan, ez? Baina esan nahi lehenengo mailara iristea, o lehenengo taldera iristeko bide horretan, eta pixka bat beti zerbait gehiago eskatzen diogu, ez? Ibarri askotan eskatu dezakegu askoz gehiago, zergatik iruditzen badaukala, baina Ibarren helburu puntuak dira. Eta Ibarren helburu ez da lehenengo helburua ondo jokatzen, lehenengo helburua irabaztea da. Eta irabazteko partidu kaskarrak egin, baina partiduan sartuta, eta berak ondo dominatzen duen arloa, baloi geldia, eta taldea ondo montatuta egon, da bere lana ondo bete, hori da bere helburua, ez? Eta hortxe dago, gaurkoan zuk esan bezala? Niretzako pixka bat bere lekuan dauka partidua, ez? Eta Ibarrentzako Sanse aurka nukita askotan espalima irabazten atzera pausua bezala ematen da, baina nik uste beraiek erresko pixka badiotela Sanseri eta irabaztea nahiko dute,
baina oso garrantzitsua ezin da irabazi ez galtzea da, eta beraien nik uste bideo horretan dihoaztela, ez? Baina beti aukeratxo horren edo lanza salduko da, edo altunak izango du aukeratxo dator, edo